personaiak opera bat ikustera joaten dira? Bai, protagonistak horrelako atzerriak aukera horri eusten zaiolako eta bide handi ematen diolako hiru baten bizenezko Donosti batean antzokira ez gara horren maiz baten edo erakusketetara, edo operara, edo kontzertura. Bai, atzerrin daudenien, ez dakigu zeratik askapen ematen dio joera horri eta maizago joaten gara. Da, agian hori da, Hala ere ez duzu kultura hola modu trascendentean tratatzen zero operara joaten dira, baina abriguen poltsikoak botilaz beteta. Bai, aukera zeon hori egitea, eta lagun batzen bitartez hala ikasi ningun. Nik hau ohitura nekan atzarriak horretik. Lagun batzukin etxean elkartzeko musiko klasiko entzutera, edan ostean. Ikusita genekan kontzertura junezkeo, barrok kontzertura edo txosnetan denakue, bakasun mozkurtzia, eta musika ematen dizun plazerra gehitzea edo musika beste modu batera atzitzea, balkolak ematen ditu, irekitzen dituen ateen bitartez. Hau dena den ikusi gendun, ez geneukala inoen egitea musika klasikoarekin, beti kontzertu klasikoak bezalko izelako. Da hasi ginen elkartzen etxien, bakoitzak bere musika klasikoa atxegina entzuteko, baina edan ostean. Eta beste nolako sentibrazioen bat pizten da, edo gero izena hartu da buruen.